'Cause you got a heart so big it could crash this. Bale, ikasle maitiok, ontxe bidizioetan azalduko dutzuet, selektibidadeko ariketa hontako B ariketa zelanien, bale? Maniobra funtsa zer dan eta zela kalkulatu, bale? Ikusiko dugu. Bale, hortarako, ariketa etorrita bai hementxe jartzen duzku, kalkulatu errotazio funtsa edo maniobra funtsa eta emaitza, bale? Eta beste batzuan bai inkluso hiru gauza eskatzen ditu. Bat, kalkulatzea, bi, emaitza aztertzea eta baita batzuan irudikapen grafiko. Orduen, hirurak zelanien ikusiko dugu, bale? Orduan, eta bai, zer da maniobra funtsa? Bale, apuntetan etorrita, bai, hemen jartzen duzku zer dan. Laburbilduta zer dan? Maniobra funtsa aztertzen dagoena da epe laburrera zen egoera finantzierotan dagoen pixkat enpresie, bale? Hortarako formula badeko, bai dela aktibo korrontea, bai, epe laburrean ditudan aktiboak, eta ken pasibo korrontea, bale? Eta hori zegatik, bueno, azkenean zuhurtasun printzipioa bete behar dago enpresek, bai, aktibo ez korronteak, bai, epe luzerako aktibo horrek egon behar diez finantzatuta epe luzerako, bai, finantzazioekin, edo ondare garbiarekin, edo epe luzeko zorrekin. Eta aliz, epe laburreko aktiboak, bai, izan behar di kapazak ordaintzeko epe laburrean ditugun zorrak, bai. Nik izan dut hipoteka bat eskatu makina bat edo 2.000 eurokoa edo erekin bat, 200.000 euroko erekin bet, finantzatu urte betera, bai, epe luzeko gauza bat, finantzatu epe laburreko finantzazio batekin, epe lurrako kreditu batekin. Ez, epe laburreko gauzak, epe laburrekoekin, epe luzekoak, epe luzekoekin. Bale, eta horregatik, bai, honek maniobra funtsak aztertzen da gure egoera ezin dan epe laburrera, eta ia kapaz garen gure epe laburreko aktiboekin, bai, aktibo korrontearekin, ia pegaldugun pasibo korrontea. Eta egoera ekonomiko ideala izango zen, gai izetia pagetako, eta gainera ukitzia koltsoi pizkat, bai, pizka diru gehiago ukitzia epe laburrera disponiblea, bai, edozein ezusteko hori aurre egiteko, bale? Orduan, maniobra funtsa berdin, aktibo korronte, pasibo korronte. Emaitza positiboa bada, ukiko dugu koltsoi bat sobran ezustekoterako, eta emaitza negatiboa bada, pues daukogu, ukiko dugu ordainketa etendura arrisku bat, quiero decir, deuda batzuk esango ditugu pagatu, ez dugu gaitasunik epe laburrien ditugun deudak pagatzeko, holan baten bat, zorrotzagun dirua enpresa edo erakundere bat gatuak kobratu barik, ez dauz konbuten, bai, pasibo korrontan dizago bada, eta kasuntan, bosuiko goinuke, desoreka finantziero bat epe laburrera, bale? Hemen ikusten dondo, bale, kukitzen moga aktibo korronte bat, bai? Oda irudikapen grafikoa, aktibo korronte bat handiz haue pasibo korrontea baino, txikin haue dela, bai? Hemen, bai? Bukatzen da pasibo korrontea, hemen bukatzen da aktibo korrontea, eta hemen dekot, bai? Koltsoi positibo hori, bai? Epe laburreko aktiboekin, kapaznaz epe laburreko zorrak ordaintzeko, eta gaina sobratan jat koltsontito hori. Perfecto, oreka finantzieroa. Hau da, egoera idealena, bale? Baina kontrakoa pasau alda, esan duguna, ez da, pasibo korronta handizago bada, hemen pasibo korrontea handiagoa daukogu aktibo korrontea baino, eta daukogu maniobra funts negatibo bat, bai? Enpresak ez dauko nekua funts epe laburrera bere zorrak ordaintzeko, eta ordainketa etendura arriskua dau, bai? Ez ezin baditzu pagatu bere zorra, pues baten bat korratu barik geratzeko arrisku edau, eta horre dauko desoreka finantziero bat epe laburrera. Labur bilduz, maniobra funtsa berdin, aktibo korrontea, ken pasibo korrontea. Orduan, ariketara etorriz, bai? Nik kalkulatu dut lehen zenbateku edan aktibo korrontea eta pasibo korrontea, behar zioten da kenketia, bale? Formula imendikugu, maniobra funtsa berdin, kasuntan aktibo korrontea 23.600 ken pasibo korrontea 21.000. Horrek izan duzku, enpresa horrek dukuela 2.600 euroko maniobra funts positibo bat. Horren, irudikapen grafiko izemiko zen, eraontako zozer, bai? Irudikatu binuko lagu kuadro batzuk, bai? Bi nebera izatea bezala, egin horrela, bi kuadro honek, hemen, utzi tartetxu bet, beste kuadroan artean, hor bertan maniobra funtsa adierazteko grafikoki, bai? Eta gero hemen, itxen dugu beste kuadro bat. Bi kuadro hauen tamaina, bai? Bardine da, zegatik, esan dugunagatik. Ze aktiboa, izan behar da, berdin, ondale garbia, gehi pasiboa, honen balioa, eta honen balioa berdine da, beraz, tamaina be bardine da.
bai? Hori irudikatu behar dugu, berdintasun hori, tartetxo bat utzi, eta hemen ikusiko dugu aktibo korronte eta pasibo korronte arteko diferentzia hori. Kasu honetan positiboa da, esan dugu aktibo korronte handiagoa da, 4.600 eta pasibo korrontea 21.000, beraz, hor 2.600 euroko maniobra funts bat edukiko genuke. Kuadro horrek itxiaz gain, jarri aktibo korrontearen importea zen badan, pasibo korrontea zen badan, ondare garbiaren zen badan, pasibo korrontearen zen badan, eta bar, bale? Eta batez be, hau irudikatu behar dugu, bale? Diferentzia positibo hori kasu honetan, bai? Eta gero azkenean dator interpretazioa, bai? Esaten gabizena, pixkat idaztea, bai? Bizpairu lerrotan. Kasu honetan, zein da interpretazioa egin biherko genukena? Pues maniobra funts positiboa daukola enpresak, bai? Beraz, enpresak likidezia edo funts nahikoa dauko epe laburrera dituen zorrak epe laburrean ordaintzeko, edo epe laburreko aktiboekin ordaintzeko. Eta horrez gain, diru funts pizka bateko, koltxoi pizka bat dauka, ezustikoei edo inbertsio gigarriei aurre egiteko, bai? Beraz, oreka finantzieroa dago. Gaitasuneko aktibo epe laburreko aktiboekin, epe laburreko pasiboak pagatzeko eta gainera sobrandeko pixka bat ezuste zein inbertsioetarako. Beraz, hori hiru gauzak bai kalkulatu, irudikatu grafikoki eta gero analisi txiki baten idatziz. Eskerrik asko eta horrengo bideoan azalduko dutzuet ratioak zela kalkulatu. 'Cause you got a heart so big it could crash